Kaixo denoi, asteko albisteen errepasoarekin hasiko gara. Urrian hasiko da Batasunako 40 kideren kontrako epaiketa, eta horien artean Carmelo Landa eatarra eta Jon Martinez Sukarrietako bizilaguna be epaituko dituzte. Herriko tabernen bitartez eta erakunde armatua finantzatzea egotzi die Auzitegi Nazionalak. Martinez urriaren 28rako deitu dute deklaratzera, eta Landa azaroaren 7rako. Urriaren 17an hasiko da Ezker Abertzaleko 40 kideren kontrako epaiketa Espainiako Auzitegi Nazionalean. Batasuna auzian epaituko dituzte, tartean Carmelo Landa eatarra eta Jon Martinez Sukarrietako bizilaguna. Etako kide izatea egotzi die Auzitegi Nazionalak, zehazki herriko tabernen bitartez eta finantzatzea. Fiskalak 10 urteko zigor eskaera egingo du Carmelo Landarentzat eta 8 urtekoa Jon Martinezentzat. Urriaren 17an hasiko da epaia deklarazioak hartzen. Horrek luze jo dezakela esan du Auzitegi Nazionalak eta 2014 urteko otsailera arte luza daitekela. Izan be, Ezker Abertzaleko 40 kideekin batera 110 elkarteren arduradun zibilak be deklaratzera deitu ditu Auzitegi Nazionalak. Jon Martinezek urriaren 28an joan beharko du deklaratzera eta Carmelo Landak azaroaren 7an. Baserritar bat hilda aste honetan foruan lanean ari zela. Traktorea irauli eta ibilgailua gainera erori zitzaion 74 urteko foruarrari. Euskal Herrian aurten lan istripuan hilden 19. laguna izan da foruarra. Baserritar bat hil zen Martitzenean lan istripuan Foruko Gaitoka auzoan. Traktorea irauli eta gainera erori zitzaion gizonezkoari. Ordubit erdiak aldera gertatu zen ezbeharra. Bizilagunen batek istripua izan zularen abizua hartu zuten larrialdi zerbitzuek, eta zuhiltzaileek atera behar izan zuten gizonezkoa traktore azpitik. Medikoa be bertan zen, baina ez zuen laguntzarik izan. 79 urteko gizonezkoa han bertan zendu zela jakinarazi du segurtasun sailak. Suteak Bermeoko Alde Zaharrean sortutako kalteak konpontzeko 7 milioi euro beharko dituztela jakinarazi dute kaltetuek. Jakitera mondutenez, elkartasunari esker 44.000 euro batu dituzte dagoeneko. Apirilean Bermeoko Alde Zaharrean izandako sutearen kalteak konpontzeko 7 milioi euro beharko dituzte gutxi gorabehera. Lanak amaitzeko, baina eperik ez dutela azaldu dute kaltetuek. Orain arteko laguntza eskertu dute eta elkartasunari esker dagoeneko 44.000 euro batu dituztela jakinarazi dute. Bermeon bertan jaso duten zein kanpotik heldu zaien laguntza guztia eskertu dute sutean kaltetuak izan ziren herritarrek. Urdaibai eta Gaztelugatzeko San Juan kontserbazio bereziko eremu izendatu ditu Eusko Jaurlaritzak. Busturiko Madariaga dorretxean batu dira aste honetan eta bileraren ostean emon zuten jakitera gune horiek Natura 2000 sarean sartzeko erabakia. Eusko Jaurlaritzak kontserbazio bereziko eremu izendatu ditu Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako 8 gune natural. Tartean Gaztelugatze eta Urdaibai. Zehazki, Gaztelugatzeko San Juanegaz batera, Urdaibaiko ibaizarea, Urdaibaiko itsasertzak eta padurak, eta Urdaibaiko Artadik Kantabriarrak sartu ditu Jaurlaritzak Natura 2000 sarean. Busturiko Madariaga dorretzeko biodibertsitate zentroan Martitzenean egindako batzarrean hartu zuten erabakia. Gernika Lumoko industriagunea birgaitzeko eskatuko die EH Bilduk Busturialdeko alkateei. Industria eremua zaharberritzeko eta enplegua sortzeko asmoz, lurzoru horiek kudeatzeko mekanismoak antolatu behar direla esan du koalizioak. Gernika Lumoko industrigunea birgaitzeko bidean pausoak emon gura ditu Euskal Herria Bilduk. Hala, egunotan Busturialdeko independenteekin eta EAJ-rekin harremanetan jarriko dela esan du. Izan be, guztion artean industria eremua zaharberritzea eta bertan enpleguak sortzea posible dela uste du koalizioak. Horretarako, lurzoru horiek kudeatzeko koordinazio mekanismoak antolatu behar direla dio Euskal Herria Bilduk, eta arduraren bat duten erakunde guztiek parte hartu beharko luketela dio. Euskal Fitness txapelketa jokatuko da Zapatuan Gernika Lumoko Liseo Antzokian. 11. edizioa izango da urtengoa eta maila desberdinetan banatuta hainbat kirolarik parte hartuko dute. Musikan Ariatzatik Ariatzara martxa egingo dute Zapatuan. Urdaibaiko Mendilasterketa Kopako 3. proba izango da gainera. Mendizaleek 20 kilometroko ibilbidea egin beharko dute. Txirrindularitzan, Frantziako Ron de Lois itzulian da Aritzorbe Gernikarra. Ron de Lizar lasterketan lehen bosten artean sailkatu ostean, etaparen bat irabazte izango du oraingoan helburu. Jardueraz beterik dator asteburua Busturialdera. Bermeon merkatu txikia egingo dute Alde Zaharrean haitz nagusisek antolatuta. Gernika Lumon piratak eguna ospatuko dute Zapatuan eta hainbat jarduera antolatu dituzte.
Pasealekua berriz, kulturartekotasunaren lekuko izango da egun berean. Munduko arrozak ekimenaren beste edizio bat egingo dute, goizetik hasita. Munduko arrozen laugarren edizio hartuko du Zapatuan Gernikalumok. Pasealekuan egingo dute aurten, eta goizetik hasita, ondo pasatzeko eta harremanak sendotzeko aukera izango dute herritarrek. Talde bakoitzak arroza bere modura prestatu eta jango du. Halan dabe, umeentzako jarduerak be izango dira pasealekuan, tailerrak eta buruhandiak esaterako. Arratzaldean ostera, astra txiki jaialdira joateko deia egin dute antolatzaileek. Zapatu arratzaldean egingo dute astra txiki jaialdia. Opor sasoian etena egingo du txiki asanbladak eta irailean batuko dira barrero. Busturiak berriz Busturialdeko dantzari txikien eguna hartuko du Domekan. 27. edizioa du dantzari egunak eta 500 eta 50 ume inguru batuko dira Altamira auzoan. Gernikalumon berriz, pasaden Zapatuan rokanrally jaialdiagaz gozatu zuten herritarrek. 6 musika talde pasealekuko agertokiak eta Bizkaia osotik heldutako 1500 lagun inguru. Jaialdiaren argazkiekin urrengo astera arte agurtuko gara. Ondo ibili. Helduko nazela berandu. Arkondari! Erdilo hartu nindun zure telefono deizek ez da binorretzien eta pasatu zaitez geldi egon ezinez hartuztan gorputzien da nervioso pareu segundu bakarrien kaprakak ezin sartu helduko nazela berandu ezin lotu argondarie eskiarak berantz banoie. Eskutik heldu ginen, eskubek zutan ziren dida gure artien, sortu zan rollo txue, portaleko atien, lehenengo kalentoie, igo gailu arruen, fuera lotza guztizek, da prakak ezin kendu, ezin iseko botillo zaztu, ezin kendu argondarie, sofaren ganien etxunde, bilur bari. Erropak etzien ziger botata da zubiluzik zoro moduen maitatu ginen da probatu gendun ez dizen mosturre